Balearren herria itxura aldatzen, hazten eta zerbitzu berriak eskaintzen ari da pixkanaka. Lehen urtean herriko enparantza oinezkoentzat bilakatu zuten trafikoa herri kanpotik bideratuz, eta oraingoan erabileran hitzeko eraikina ere dira egiten udaletxearen atzekaldean. Etxebizitza berriekin kale batekin dute eta bertako lur eremu bat kenduz eraikin berri hau, plaza txiki bat eta haur parke bat egingo dituzte. Obren hasiera martxoan izan zen eta urte bukatzerako amaitutzat jotzen dute. Proiektu aurrera eramateko erein programatik jaso dute diru laguntza. Bertako alkateak adierazi duenez, kanpotik itxura hartu du eraikinak, baina barrutik lan handia du egiteko oraindik. Bertan dinamizazio gela, herriko baserritarrek duten belar elkartearentzako gela, liburutegia eta areto nagusi bat eraikiko dituzte, eta honetaz gain, 2 gela alokairuan jartzeko aukera ere egongo da. Dorrontsoro alkateak esan duenez, udalarentzat diru iturria izango da, eta balioan hitzeko eraikinen errentagarritasuna ahalbideratuko du.